Alperri galdutago, paparrean bizardun katua eta marrazki bizidunak ikusten. Aizak, irutako dituk dagoeneko, badakik zenbat den hori giza urtetan? Entzuidak, Aizak, ire laguna nauk. Telesa jauek burua jaten ditek. Hona zer gertatu zaio nire burmuinari. Nor da bazalo gaztegi nor. Nor izan liteke saltaria trebe, dena habilitate. Nor ibili marraz lokatzetan erraz, nor da inbegi zorrotz. Basa, lokaztegi basa, lokaztegi basa. Basa, Kritikat kiti, area jaurtiki. Are hause dut maite, ta maiteko hilarte. Erte arteko are ederrak, arintzen ditu kaka, pixa ta uzkerrak. Sudurrean kalterik ez, arrain usten luzainik ez. Area honek kaka, bigun dauka. Erosonago arean, Lanean, egon beharrean. Lanean, egon beharrean. Ni naiz presidente, ez da ere aita santu, baina kritikat kitirekin, nik jolas eta kantu. Txapelketa hoiek iruzurra besterik ez dituk. Ez dik inork inoiz irabazten ez adi inozoa izan. Ergi lutsa aiz. Marrazki bizidunetako pertsonaia duk. Ez duk benetakoa. Ez duk ezur aragizkoa gu bezalakoa. Marrazki bizidunak ez dituk benetakoak. Zera, panpinak dituk.